Irene Murua saskibaloi jokalaria. Irene Muruak profesionaletara saltoa egin du IDK Euskotren taldearen eskutik. Hainbat urtez, AEB-etan jokatzen ibili eta gero, Arrasatearrak ekainean fitxatu zuen Gipuzkoako saskibaloi talde nagusiarekin. Talde gipuzkorrak sufritu egin du aurten mailari eusteko, baina lortu dute helburua eta gorengo mailan jarraituko dute. Horrekin batera, Smartlock taldeaz 3x3ko torneoetan lorpen ederrak lortu ditu. Ander Murua pilotaria. Arrasatearrak B serieko eskuz binakako txapelketa irabazi zuen martxoan, Arkaitz Gabirondok lagunduta Bergaran jokatutako finalean. Eta txapela horrekin konformatu ez eta buruz burukoa prestatzeko apenas astibarik Murua finaleraino iritsi zen. Zoritxarrez, Unai Amianoren kontra galdu egin zuen Labriten jokatutako finalean, baina zalantza barik Muruak berretsi du promozio mailako aurrelaririk indartsuenetako bat dela. Bingen Errasti Bilbao Basketeko saskibaloi jokalaria. 2025ko urrian FIBA Europe Cup txapelketan egin zuen debuta Bilbao Basketeko lehen taldearekin Peristeri talde greziarraren aurkako partidan. Eta duela aste batzuk Zurne Bilbao Basketekin FIBA Eurocup irabazi zuen. Finalean ez zuen minuturik izan, lesio batetik errekuperatzen ibili da, baina denboraldian zehar egin du taldean ekarpena. Eta Euskal Saskibaloiaren promesa handienetako bat dela berretsi du. Eider Gutierrez igerilaria. Eider Gutierrez Arrasateko apneako arnasa eutziz egiten den urpeko kirola, erreferente nagusietako bat da Euskal Herrian eta azken urteotan lorpen ugari pilatu ditu. Aurten Euskadiko apnea indoor txapelduna izan da 6. urtez eta Espainiako txapeldun izan da Euskal selekzioarekin. Azken urteotan AKS-ko sariketan hautagaien artean egonda eta aurten ere hemen egoteko merituak egin ditu, zalantzarik gabe. Andoni Azkarate mendila azterkaria. 2023an Arrasatear bat protagonista izan zen 3 handiak lasterketan, Ane Zabala lehenengo emakumezkoa izan zen helmugan. Aurten beste herrikide bat izan da lasterketa horretako protagonistetako bat, Andoni Azkarate. 11 ordu 7 minutu eta 30 segundoko denbora eginda, Azkarate podiumeko 3. postura igo zen Julen Martínez eta Jokin Garziaren atzetik. Mikel Velasco ardimoztailea. Aurten Euskal selekzioa lehenengoz izan da Zeelanda Berrian egiten duten Golden Surfers World Championship edo beste modu batera esan da ardimoztaileen munduko txapelketan. Munduko txapelketa horretan Euskal Herria lehen aldiz lehiatu zen nazioarteko ordezkaritza propioarekin. Taldea osatzeko 2025ko Euskal Herriko txapelketako eta nazioarteko zirkuituko emaitzak hartu zituzten kontuan eta hautatutakoen artean egon zen Velasco. Hala, txapelketa historiko horretan parte hartzea Euskal Herriko ardi mozketaren historioan mugarritzat hartu da. Eneritz Urrutia triatleta. Eneritz Urrutiak 2025-2026 denboraldian Euskal Herriko triatloiaren erreferentetako bat izaten jarraitu du, bai distantzia erdian, bai distantzia olimpikoan lortutako emaitzei esker. Udazkenean esaterako modu ikusgarrian amaitu zuen denboraldia, Getxoko eta Sestaoko triatloietan Andre eta Jabe izan zelako helmuga lehenengo gurutzatuz. Euskal GNG zirkuituan txapelduna izan zen maila absolutuan. Aurten Gasteizko Half Gasteizen 2. izan da Euskadiko txapelketan eta Espainiako taldekako txapelketan duatloi eta triatloian txapeldun izan da Peñota Dental Triatlon taldeaz. Duatloian lehenengo mailara igo dira eta triatloian 2. mailara. Josu Tornai xakelaria. Arrasateko xakelariaren aurtengo lorpen handiena 2026ko apirilean iritsi zen. Albaniako Durresen jokatutako FIDE Senior Team World Championship txapelketan parte hartu zuen Kataluniako Unibertsitate Politeknikoko taldearekin. Taldeak 10. postua lortu zuen 36 talderen artean, aurreko urtean eskuratutako 28. postua nabarmen hobetuz.